Amiche, amiche. Arratsaldeon. Pasala sai. Ongi etorri, amiche. Arratsaldeon. Gustatu zen jarri dizun kanta? Sartu zen, do you remember? Hola, piskat, eh? Bai, ez da, tiraku hona delako, ez da? Besterik gabe. Bueno, Mikel, bada edo bazen esango dugu, antes lan ezagun bat bizikletak udarako dira, Fernando Fernan Gomezena, oso ezaguna. Zuk, bizikleta urtaro guztietan, ala udan bakarrik? Ba, nik egia esan urtaro guztietan irabiltzet, eta egia da, ba, udaran ibiltzeko aproposago dela, kaso. Eta zu horrein dikere ateratzen zarenean, zebe iratzen didezu, erritmoei, batioi edo lasai joaten zara? Ba, lasai jote gustatzen zait, baina nahita nahi ezko da begiratzea. Benetan? Gailuari begiratzea, iaia, bueno, bakarrik ertetzen den mugimendua da, eta utxur handia dukago azken fina zenbakietan fijatzekoa. Baina, nahi gaur, buruan dauzkazu elako datu pila bat, eta ezin ies egin hori, ez da? Kontua da, referentziak ez dira bate honak, ez? Garai batean, baturrean ibiltzen ginen, oso azkar ibiltzen ginen, eta gaur egun, bat, esente, boleke, go. Horein beste tur mota batzuk izaten dira, ez da? Berrikusi edo aldatu beharko ditugu, eguneratu beharko ditugu, jazta. Hori da. Mikel, galdetu dizugu sarrenan ere, labur-labur, baina txirrindularitzari diozun maitasunak frutu berria eman du, tandema. Zer da tandema? Bueno, tandena podcasta, ITB-ek sortutako produktu berri bat, turra Euskal Herritik aterako den aitzakia aintzat hartuta, sortzi atalez osatutako podcasta sortu dugu, zortzi gonbidatu desberdinekin, zortzi gai desberdin jorratu ditugu, eta pasaen astelen ezkeoztik, astelenero, gai desberdin bat plazaratuko da. Pasaen astelenean lehenbizikoa izan zen, gaur bigarrena, gaurtik aurrera bigarrena, ez da? Hala da, pasaren astean, patxibilari egin genion elkarrezketa eta prestakuntza fisikoari buruz aritu ginen, nola entrenatzen duten txinolariek, taldeek zein dinamika jarraitzen duten, adibidez, Frantziako turra prestatzeko garaien, eta aste honetan berriz mekanikari eman diogu pixka bat pausua, biziketak nola zaindu behar diren. Importantea, eh? Baita ere, baita ere. Oso, oso importantea, horratzean zema gauza gertatzen diren, eh? Goazen, asiera-asierara, zeren hor baduz orkezpentxo, ez da, podcastaren orkezpentxo bat, hor diozu, bueno, galdetzen duzu, zer da txirrindularitza? Eta zuk esaten duzu, txirrindularitza bizitzeko modu bat dela zuretzat. Oraindik ere horrela da? Ba, izan lantzari gabe, azken finean, ba, txiki-txikitatik hori segin dut, bizietan ibili, eta lagun artean beti txantxetan, beste zer ez dakit egiten, ba, hori segin behar ez, bizietan ibili, eta gaur egun, ba, txirrindorri zeneko kirolgune badaukat, ba, hain zuzen ere, txirrindulariei zerbitzu desorinak ezkintzeko. Bueno, baina nik sekretu bat esan behar dizuet, nik hor gonbidatu gelan entzun dizut, earki asko, zuk etzen nula txirrindularia izan nahi, baina aitari esker, ez? Komediziak. Segi, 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 zer nahi zenun ba, arraunian ez? Arraunlari izan nahi. Karo, bai da. Bai, bai, bai. Jo. Hala. Arraunlari izan nahi nuen, aita arraunlari izan dagoa daukat, eta bueno, sanperotarra izanik. Lore morekoa. Hale, hala da. Eta, bueno, aitak uste zuen, gaztegien intzela arraunean azteko, eta zer, eta, bueno, arekin aserretu, eta bizi, eta hartzera baki nuen, ba, aserreali batetik, edo, ibili deluzea egin nuen. Eta, gero, esara saiatu, edo arraunean, edo zerbait egin duzu, gerora? Honezkero, ea, urteak aurrera doaz, eta... Bueno, igual berantu dira, doze. Berantutxo, berantutxo. Bueno, eta txirrindularitzak, ze emozio sortzen dizkizu gaur egun? Ba, asko, egia esan niretzako, egia da bizimodu bat izan dela, ez? Aurrena txirrindulari bezala, eta gero, ez da, teknikari bezala edo aritzen izan horretan. Bueno, ne gazteak ikusten ditudanean bizikleta gainean, hilak puntan hartzen zaizkit, eta egia da, niri bintzat, gauza asko eman dizkia da txirrindularitzak, eta besteko beste, kirol horrek eskaintza ditun baloreak ere, nik uste azpimarragarria direla. Mikel, pasio horretatik sortu duzu podcasta, tandema, txirrindularitza podcasta, hobeto ulertzeko, txirrindularitza hobeto ulertzeko, elikadura, mekanika, aipatuzu gauza asko aipatuko dituzuela. Norentzat da, txirrindulari oso-oso zaletu entzat, edo, bueno, bestela ere entzun dezakegu podcasta. Edo guretzat, telegi ez? Bueno, guztalea, Xabi. Baina, oso-oso zale entzat, edo guretzat ere balio. Bai, Euskal Herrian zaletasun izugarria dago, txilunaritzari, eta kultura maila handia gainera, txilunaritzan. Baina, gure naia izan da, pixka bat, jende guztiaren entzat egitea produktua, nola baitere, entzungarri izatea, kuriosidadez entzungo dutena, eta saiatu gara, guztoko dutenei, guztoko egitea, eta guztoko ez dutenei, zergatik ez txirrindularitzara zaletzea. Eta esan duzu, bigarren atal honetan, Jon Iturria mekanikoa, ez da? Hala da. Eta zertaz hitz egin duzu,
Zeri buruz sakondu duzu ezertan gehien bat? Bueno, batetik bizikletak nola zaindu behar diren, bizikletak erosteko garaian zein irizpide hartu behar diren kontutan, edo talde profesionaletan ba, mekanikariaren egunerokotasuna zein den, ez? Esnatzen denetik, oheratzen den arte, zer egiten duen mekanikari batek. Bueno, lasterketa garaietan eta ere izugarrezko estresak pasatuko dituzte mekanikaria, pentsatzen dugu. Hor, txirrindularien eta mekanikarien arteko tandem hori ona izatea hori bai izango dela egokia. Zalantzari gabe, hor podcastean ere aipatzen dugu, ez? Formula bateko mekanikariak niri buru datozkit, askotan estres maila handi izate dute gurpilak aldatzeko garaian, patxinoitzen berdina gertatzen da. Txinoari handi batek gurpila zulatzen duenean, mekanikarien ardura da errubera hori, ba, lehenbailen aldatzea, ba, berriz ere tropelera gerturatu da txinoaria. Hori ensaiatzen da hori? Hori ensaiatzen da? Bueno, Formula 1 norri biltzen dira beti probak egiten, eta zuma segundo, zazpi, zei, bost, ez da gizer, eta hor ere ensaiatzen da hori? Ba, pentsatu, mekanikariak normalean esperientzia handiko langileak direla, eta ehundaka aldaketa egin dituztela, orduan egunerokotasunean entrenatzen ari direla, geroz eta azkarra egiteko aldaketa horiek. Ba, emango dizkiguzu aholku batzuk profesionalak ez garen nontzat, adibidez, bizikleta bat erosterako garaian, ez? Bai, analitzateko hori. Ze, nola jakin bakoitzari ze bizikleta dagokion, ez? Niri hau niretzat gehiegi da, gehiago behar dut, gutxiegi da. Ba, nik uste persona bakoitzak emango dion erabilpenaren baitan dagoela hori, ez? Aztegite, ondartzara joateko bizikleta nahi duenak, barki dago, paseoan eroso joateko bizikleta beharko duela, errepidean ibili nahi duenak, ba, pixkat errubera finak eta errepideko bizikleta beharko du, eta mendian ibili nahi duenak berriz, ba, gurpila handiak, eta gero batez ere mantenuan, ez? Ba, gurpilak ondo puztuta eramatea, katea, bueno, grasa pixkatekin izatea, eta bizikleta aldela, ba, alden garbienean mantentzea. Bai. Txirrindulariak ere, elkarrezketatuko dituzu, Aimar Zubeldia, esate baterako. Hori da, ba, Euskal Herrian turgizonik izan bada, ba, ziur aski Aimar Zubeldia da horietariko bat, bueno, amasei parte hartzea euska. Eta ez da, ba, azken finean, ez dakit, meritu gutxiko, ez? Amar lehenengoetan ere, bueno, iruzpalau alditan sailkatu da, eta zentzu horretan, nahi tanai ezkoazen Aimarekin elkarrezketa egitea, bere esperientziatik kontatzen digu bat urrean bizitakoak, eta anekdota pare bat ere bauzkagu, bat urreko etapa batean berandu irten ginen Euskaltel talde ia osoa, zelagun, bai, eta hor podcastean ondo xietzen dugu horrelako anekdota ez dren. Hori ez iguten kontatu, hor du, ez iguten kontatu, hor du. Eskutuan mantendu behar. Eskutuan, zuka tara behar hori, podcastean, bueno, hor du entzun beharko dugu, ba. Hori da. Eta nostalgiarik eta bat ere izango da? Bai, nik uste bai, ez, azken finean atzera jotzen dugu, turraren historia buruz ere aritzen gara, eta ia da, pasarte ezberdinak aipatzen ditugula, eta nik uste nostalgiko entzat ere tokia badagoela, eta nero nire zako horretan sartzen naiz. Bueno, emakumen txirrindularitza ere, izango duzu eizpide, Ainhoa Ostolazarekin, hitz egingo duzulako? Bai, Ainhoa Ostolaza ere, txirrindulari handia izan da gurean, eta argi dago, horrelako esperientzia duen emakume batek hartzen aitana jazkoa zela, batez ere, emakumezkoak euki duten errealidadea islatzeko, ez? Berak aipatzen du, bere hasieran zein zailtasun mota izan zituen, eta argi dago gaur egun, poliki-poliki bidea egiten dijoala, eta emakumezkoen txirrindularitzak baduela geroz eta artea handiagoa, baina oraindik ere asko gelditzen da egiteko, eta horri buruz ere aritu gara podcast batean. Oraindik ere geratzen dela esan duzu, zure garaietatik gaur egunera arte, ze garapen izan duela esango zenuke, emakumeen txirrindularitzak? Ba, hondia, egia esan nire garaian oso emakumezko gutxi aritzen ziren. Joanes Omarri bat alakoak, eh? Hori da, Kurra esan txapeldun hondia, eta Kurra hiru alditan. Baina bakarra esan, bueno, entzuten zana bintzak, gai hartan, ez dakit. Ba, oso gutxi zeuden, eta ondorioz, talde gutxi zeuden, lasterketa gutxi zezkaten, eta zailtasunak izugarriak zezkaten. Ba, nolabait ere, beraien pasio hori egiteko, ez, gauzatzeko. Eta gaur egun zorionez, aurrera pauso dexentekoak eman dira, taldeak badaude, lasterketak badaude, egutegia dute, eta txinoari asko ikusten ditugu, emakumezko txinoari asko errepideetan, eta hori oso pozgarria da. Ba, oraindik ere mendateko gorrak igotzeko, ez da? Bai, egia esan, Donostiko klasikoan, edo emakumezkoen itzulian ikusi dugu zer nolako ibilbideak zeuzkaten, eta egia da, mutile asko ikusien dituen horre referentzia hartzen da, Jaizkibelen zenbaten igotzen zuten auta beste, eta aritxuta gelditzen ziren emakumezkoak zein erritmotan igotzen zuten Jaizkibel besteak beste. Hala dugu indike pena da, aste buronetan, Naparroan izan da bertako bira eta emakumezkoekin arazoak izan dituzte. Ibilbideak ez zeudela ondo antolatu, eta gizonezkoekin ez zan arazorik izan, baina emakumezkoek trafikoa gelditu gabe, ezakizergoan, oraindik kanolako ezberdintasunak ematen dira. Zoritxarrez.
Badago zer konpondua. Bueno, Ainhoa Ostolaza oso okerrez baldin manago zuk elkarrezketatu zu, baina guk ere elkarrezketatuko dugu, ezta? Ba, etorriko da. Ekainaren 29an etorriko da. Etorriko da, bai, izan ere gizonezkoen turrari buruz asko ari gara hitz egiten, baina segidan etorriko delako emakumezkoena, ezta? Hori ere gogoan izango dugu. Bueno, eta Ander Izagirre, berare izango duzu. Zeri buruz eta ingo duzu Anderrekin? Ba, Ander Izagirre nere taldekide izan zen, gazte mailan, Donostiako talde batean, aritu ginen elkarrekin. Ah, esan behar nuen sekula ez duela turrik egin, bueno, turrik ez, baina beraz zure taldekide izan zen. Bai, gazte mailan elkarrekin aritu ginen, hortaz txiki-txikitatik ezagutzen dugu elkar, eta gerora, ba, bueno, idazle handia eginda, eta txinolaritzari buruzko liburu desente dauzka, eta besteak beste, ba, Beruna Patrikan, turranen historia kontatzen duen liburu zoragarri badaukat. Nik aipatzen dut gainean ere irakurzaletasuna liburu horrek piztu zuela. Bai? Bai, eta bera ere harritxetak gelditu zen, eta bueno, egizan oso liburu bitxia, bai, turren historia oso ondo esplikatzen duena, eta bueno, ba, podcastean histori desberdina kontatze dizkigu, eta egizan nik hau zabalik entzun nuen. Bueno, gerora giroarena ere idatzi zuen, ez da? Baita ere. Oso liburu polita, hori ere. Beraz, Izagirrerekin turraren pasarte harrigarriak entzuteko aukera izango dugu. Bai, batez ere Anderrek ekartzen zizkigun, ekarriko dizkigunak dira garai batean gertatzen zirenak, ez? Gaur egun telebistaz edo sarean jarritzen ditugu lasterketak, baina garai bateko irudirik ez daudenez, ba berak egunkarietatik eta idatzi zarretatik berreskuratu dituen historiak ekartzen ditu, eta egizan harrigarria da berak kontatzen dituenak. Bueno, Tandem podcasta osoa izango da, gero elikadura, errekuperazioa, kirol psikologia ere izango duzu aipagai, horretan ere evoluzioa emango zen. Ba, izugarri, azken finean, profesional mailan nik uste asko profesionalizatu dela txirrindularitza, eta argi dago, bai elikaduran, bai psikologian, eta zentzu guztietan, sekulako aurrera pausoak eman direla azkeneko 10 edo 20 urteetan. Eta turra Euskal Herrian hasiko dela, hori ere esan beharko dugu, ez da uztailaren batean aterako da Bilbotik, gu hiruan izango gara Baionan, ara iritsiko delako. Zuze jarraipen egingo diozu? Ba, ni Euskal Herrian aritzen ez esatari lanetan, eta gu bertatik jarraituko dugu turra, ez dugu lasterketa bertatik bertara ikusteko aukera izango, baina tira, Euskal Zalego guztiari, errepide bazterera animatzeko gonbitea luzatzen diogu, nik uste erakusleio izugarria dela, nazioarte mailan gure herria erakusteko, eta gure ikurrak ere errepide bazterrean ondo astintzeko. Beraz, Mikel, turra hemen ibiliko da gure errepidetan, baina zuk ezingo duzu bertati bertara ikusi? Ez, guk telebistaz jarraitzen dugu, normalean irratiko set horretatik, eta pena ondia maten dit, gainera, errepide bazterrean ezin egon alizatea, baina tira, norbaitek egon beharko du irratiaren bestaldean. Hori da. Dena, beti izaten da, telebistatik hobeto ikusten dela, irratitik hobeto entzuten dela, ez da? Hori gila da. Lasterketa ikusteko edo entzuteko, argi dago, telebista eta irratia direla egokienak, baina errepide bazterrean sentitzen den zirrara desberdina da. Lasterketa ez da agian hain ondo ikusten, baina giroa bertan usaitzen da. Bai, orduak itxaroten, gero tita batean pasatzeko aldetik, ez? Hola izaten labintzat, ez? Zen minitua daukaten, txirrindulariak, baina ertzean doben asko. Baita. Haizu, eta euskaldunak aurten zer, Mikel? Nola ikusten dituzu? Bueno, dozen herri bat euskaldun izango ditugu bertan, besteak beste, Peio Bilbao, Mikel Landa, Joni Izagirre, Gorka Izagirre, nik uste oso maila ona emateko moduan egongo direla, eta etapa garaipen batekin ez ezik, zergatik ez, sailkapen nagusian ere postu txukun bat lortzeko ametsarekin lan egin. Noski baiet. Bueno, polita litzateke, ez da, lehen da biziko etapa hoetan, Euskal Herriko etapa hoetan behintzat, protagonismo pixkat izatea, edo ez dakite, gu behintzat animatuko ditugu. Bai, eta urten gainera, inoiz baino gogorragoa izango da turreko hasiera, normalean aitzin etapa batekin hasten da turra, urreneko etapak nahikoa errezak izaten dira, sprinterrei bideratutakoak, eta gure geografia kontutan hartuta, argi dago, sprinterrentzat bat tarterik ez dela izango, oso gora beratxoak izango dira hiru etapak, eta hori gure txinolarentzat mesede izango da.